Really, listening and speaking in Basque with an Italian accent is really priceless. Eskerrik asko. Jo, ederra da italiar azentu hori entzutea euskaraz hitz egiterakoan. Dugu Passion for Knowledge-en izan ere, ez da zientzia jaialdi honetara etortzeko gonbidapena onartzen duen lehen aldia. Maria Ballet Regi da bera, eta hemen lagun artean Ezurren birsortzailea deitzen diogu. Bai, material zeramiko mesoporotsuen aplikazio biomediko potentzialak aurkitu zituen berak, baita farmakoak kontrolpean askatzeko sistemak ere. Arlo horretan egindako ekarpen aitzindariei esker, oinarrizko ikerketaren Jaime Lehena erregearen saria jaso zuen 2018an. El grupo de investigación que... Madrilgo Complutense Unibertsitatean zuzentzen duen ikerketa taldea, hainbat estrategia garatzen ari da hezurrekin lotutako gaixotasunak sendatzeko. Hala nola, minbizia, osteoporosia edo implanteetako infekzioak. Gainera, azken 2 hamarkadetan materialen zientziaren arloan gehien aipatu den zientzialari espainiarra da Ballet Regi Andrea. Bere hitzaldiaren izenburua biomaterialak zer diren eta zergatik behar ditugun. Ongi etorri. Bueno, buenas tardes a todos. Lo primero quiero dar... Arratsalde on denoi, hasteko mila esker Pedrori. Honen guztiaren motore izateagatik, ederra baita. Zoragarria, Ricardori, DIPC-en, Passion for Knowledge-eko lankide guztiei horri dira lanean, danok eroso egon daitezken, eta zuei guztioi jakina, gaur hona etortzegatik. Ni, saiatuko nahi zuei kontatzen, azaltzen, zer diren biomaterialak. Biomaterialak, materialak dira. Baina material horiek erabiliko ditugu implanteak sortzeko, eraikitzeko. Irudi horri erreparatzen badiozue, dan aldatu dezakegu. Konturatzen zarete, garuna ez, baina beste guztiak alda dezakegu. Beraz, hemen asko dago esateko eta denerako beharko dugu. Ikus dezagun, beraz, zer diren eta zergatik behar ditugun. Bueno, behar ditugu luzaro bizi garelako. Begira, Roma imperialean, batez besteko adina edo bizi esperantza 22 urtekoa zen. 20. mendearen hasieran 40 eta amaieran 80. Eta orain, naiz eta COVID-a pixkat berak arregintuen, berriz gora goaz. Eta 80 bidean gara, bizi espentsa dagokionez. Bueno, gure auto izen gertatzen zaie. Urteak hartzen dituzten neurrian ITV-a pasatu behar dute, eta hor pieza batzuk, osaia batzuk aldatuko dituzte, eta, ia berri uzten dute. Tira, hori egin nahi dute biomaterialek, hori lortu nahi dute. Implante bat behar izan duen edo nork jakingo edo badakienak beharko duela, berak edo senitartekoren batek, 3 galdera izango ditu. Ze bizi kalitate emango didate? Funtzionatuko du? Hobea izango da, merezi du? Saltza honi guztiak, gero ze prezio izango du? Eta zenbat iraungo dit protesiak? Tira, saiatuko naiz hori guztiaren berri ematen. Eta hasteko, gustatuko litzaidake irudi hauek hartzea, zer gertatzen zitzaion hankapalu piratari edo Mako kapitanari, Kapitan Garfio, harri. Bueno, zati batzuk aldatu inbar izan zituztela, baina gero handik urte batzutara olimpiariokoak ere irabazi daitezke implante hori esker, ez? Protesioiek. Baina, hala ere hori oso zarkitua ikusten dugu. Zer lortu nahi dugu orain? Lehenengo irudi horretan esan dudana, ez da? Dena ordezkatu egiteke, garunak enduta, ez da? Eta ikusita pieza horien kostua zen izan daiteke, medikuaren lana kontuan izan gabe, ospitalaren kostua izan gabe, soilik implanteena, implanten kopurua izango litzateke 200.000 eurokoa. Gizon edo emakume berri bat izango genuke prezio horretan.
Bai, baina ez zaigu gustatzen Garzio kapitaina edo hankapalu pirata izatea, hori ez dugu gustuko, ez? Horregatik beste pauso bat egin zen, beste pauso bat eman zen. Funtzioak landu ziren, ez? Ez bakarrik zerbaiti heltzea, zerbait hartzea ere bai, baina gainera beste itxura bat izan behar zuten, ez da? Kasu honetan, eskuaren itxura. Hori guztia egin daiteke, egin dezakegu hori guztia. Beste galdera bat ere egingo diogu gure buruari, zenbat jartzen dira, zenbat protesi, zenbat implante, estimazio bat egin dezakegu, zenbat jartzen dira munduan. Eta zenbat iraungo dute protesi horiek, bizilin nagoen bitartean edo berehala aldatu beharko didate. Bueno, estimazio bat egin dezakegu horren inguruan, eta ze biomaterial mota dauzkagu protesi horiek eraikitzeko edo egiteko. Bueno, irudi honetan ikusiko dugu ia guztia. Une honetan, munduan, 50 milioi pertsonak badute implanteren bat, eta horietako batzuek, bat baino gehiago. Beraz, asko jartzen dira, implante asko jartzen dira. Bigarrena, zenbat balio dute? Hemen dauzkatzue adibide batzuk, prezio batzuk, ez da? Tei da, todo incluido, dana barne, ez libidaietan bezala. Eta jartzen ez duenean, soilik protesi horren prezioa izango da. Beraz, hor dauzkatzue prezioak. Denetarako dago. Baina, hor ikusten duzuena, ea markatzea lortzen dudan. Hau, mokorreko protesi bat da. Hori ekarri dizuet, ez dakit jakingo duzuen, baina 50ko hamarkadan jarri zen lehenbiziko mokorreko protesia Oxforden, eta Espainian, asko denbora luzea behar izan zen, eta pentsa zenolako bidea egin duen, eta orain zenbat jende daukagu inguruan mokorreko edo aldakako protesia daukatenak. Askotan baita gazteak ere ez, istripuen ondorioz eta bar. Eta galdera da, ze material erabiltzen dira protesi horietarako? Material funtzionalizatzen dira, metalak, zeramikak eta polimeroak. Hibridoak ere bai. Eta hemen aldakako protesi batean ikusten dugu 3 materiala dauzkagula, indarra emango diguna, eta horretarako metal erabiliko da, eta hor zeramikaz estalita egon daitezke, gero kotiloa beti polimerikoa izango da, beharrezalako fluxua izan dezan, protesi horri erabilita, ibili egin nahi du, eta burua bera izan daiteke, 3 material horietakoa izan daiteke. Beraz, uste dut horrekin erantzun dudala, ez da? Galdera horietako batzua erantzun diedala uste dut. Beste galdera bat, zenbat kostako zaigu lan hau egiten dugun hoi? Ideia sortzen denetik pazientearengana heldu arte. Zenbat denbora pasatzen da? Gutxi gora bera 10 urte. Zergatik? Lehenbizi ideia behar delako, gero fabrikatu egin behar da, gero materialak bilatu behar dira, gero patentea behar da, gero fase kliniko guztiak, eta pazientearengana iritsi arte 10 urte behar izaten dira. Hori denbora luzea da, baina ezinbestekoa da. Oso zaila da denbora hori murriztea. Hau, patxadaz begiratu nahi nuke, zuekin guztiokin. Lehen esan dut, 20. mendearen hasieran batez besteko bizi esperantza 40 urtekoa zela. Hemen ikusten ditugu aldagai batzuk sendotasuna edo mardultasuna, ahultasuna edo oskortasuna, eta 40 urtera iristen ginenean, hil egiten ziren, baina ez zeukaten orain dauzkagun arazoak, ez da, desgaitasunak. Oso arrarua zen desgaitasunik izango zuena, osteoporosia ezagutu ere etzen ezagutzen. Ze hori geroago iristen zen, edo iristen da. Beraz, luzaroago bizitzea, baina ondo bizitzea,
hori lortu behar dugu, ez, desgaitasunik gabe, bueno, bestela ez du merezi, ez da? Beraz, hau luzatzen baldin badugu, 80 urtera arte, eta horretara goaz, esan dugu bezala, bide horretan goaz, lortzeko bidean gaude, zer gertatzen da? Ba, arazo bat daukagula. Ze zahartze arrakastatsua izan duena, ba, ondo dago, ondo doa. Baina zahartze azkartu bat bizi izan duena, eta jende asko ikusten dugu egoera horretan, bide luzea dauka, eta oso deserosoa, zahartzaroan. Eta hori ere konpondu beharra daukagu, nolabait. Bueno, hemen neska gazte bat daukagu, ezur osasuntsua dauzka, eta hemen berriz osteoporosia jotako ezur bat daukagu, adineko emakume batena. Ze alde dago? Ba, hemen paretak askoz finagoak dira, eta poroak edo zulotxoiek askoz handiagoak dira, askoz auskorragoak dira. Bere garaian kristalezko ezurren gaixotasuna deitu zitzaion, ez? Erorketa bat zegoenero, hautsi egin zitezkelako. Inplante bat egiten dugunean, materialak aukeratzen ditugunean, egin behar dugun lehenbiziko gauza, edo pentsatu behar dugun lehenbiziko gauza da konposizioa. Entzu komuna da hori, ez da? Kimikan badakigu orekak direla nagusi, eta zenolako garrantzia daukaten oreka hoiek, giza gorputzean, zenbait osagai dauzko, zenbait elementu, eta ez da komeni oreka hoiek haustea. Zenbaitetan, argi dago, osagai batzuk edo elementu batzuk ez direla komatxo artean onak izango, baina dosi txikietan onargarria dira, erabat onargarriak. Eta onuragarria diren hoietan, gehiegi erabilizkero, orduan arriskutsu bihurtu daitezke, beraz, konposizioan, osaketan, jokatu egin behar dugu horrekin, ez? Erabaki beharko dugu zer sartuko diogun gorputz horri eta kalterik ez eragitea. Konposizioaz gain, azalera ere kontuan hartu beharko dugu implanteari dagokionez. Zergatik? Ba, implantearen azalera iritsiko den lehen gauza izango delako ur molekula. Ur molekulak iritsiko dira lehenik. Gure gorputzaren 50%tik gora ura da, eta lehenenik ura iritsiko da. Orduan, gainazala hidrofugoa baldin bada, arazo badaukagu. Baina gustoko baldin badu, hidrofiloa baldin bada alegia, orduan ondo goaz. Zergatik ze urrengo iritsiko direnak dira proteinak. Eta proteinak eroso ongo dira, soilik gainazal hori hidrofiloa izan denean eta ura onartu duena. Eta gero etorriko dira zelulak. Eta zelulak eroso egongo dira, soilik proteinak ere eroso baldin badaude. Hoi lotu behar zaizkie. Eta edozein implantek ezinbestean zelulak onartu beharko ditu. Lotu ahal izateko. Eta azteko, ze bestela, material hori ez da baliagarria izango biomaterial moduan. Zergatik da, biomaterial hori gorputza berregiteko edo berrosatzeko eta zuntzekin edo eunekin harremanetan egoteko. Azal hori gainazol horrek gainera, ezaugarri batzuk izan beharko ditu, ez da gauza bera lisoa izatea, laua izatea, edo zerra moduko lerro bat eukitzea, ez dira berdin egongo, ez da, zimurtasuna, bustigarritasuna, azaleko mugikortasuna, konposizio kimikoa, karga elektrikoa, kristalinitatea. Aldagai horiek guztia kontrolatu egin beharko dira. Eta horretarako kontuan izan da, baditugula teknikak materia identifikatu ahal izateko, baita maila nanometrikoan ere, karakterizatu egin behar dira, ezaugarritu egin behar dira. Ze, soilik kontuan hartzen baldin badugu, gure begiak ikusten duena odontologoak, ez da, implante bat jartzen ditugunean. Hor zer ikusiko du titonioa eta ezurra, baino hori ez da egia, hori ez da horrela. Ze maila mikra mailan, begiratzen baldin badugu, hor biofluido batzuk daudela ikusiko dugu, bi pieza horien artean. Nanometrora jotzen baldin badugu, eskala horretara, ikusten dugu biofluido eta titanio horren artean, titanio oxidoa ere hor dagoela ikusiko dugu.
eta horri esker ez da implantea oksidatuko. Burdinari bezala gerta ez dakion, ez? Hemen kontxan adibidez baranda zoragarri hori daukazue, baina beti badago oksido pixka bat, ezta? Naiz eta etengabe pintatzen jarraitu, margotzen jarraitu, ezta? Oksidazioa gertatzen da, burdina dago horretzean. Eta hori, mantentzen ez baldin bada, azkenean oksidazioa etorriko da, eta azkenean hauts moduko bat gertatuko da. Eta hori ez zaie implantein gertatzen geruza hori daukatelako. Beraz, karakterizazio ezaugarritze hori oso garrantzitsua da eskalda guztietan gainera. Eta orain, implanteen fabrikatzaileek ezinbestean horrela egin behar dute. Ze karakterizazioan edo ezaugarritzean bere horretan geratzen baldin bagara, orduan, bidean zerbait galduko dugu. Hemen dituzue, laboratorioan egiten ditugun implante batzuk, aldamio batzuk. Eta orduan ikusten ari gara oso gauza gutxi, baina ikusi dezakegu hori fabrikatzen ari garela poro tamaino batekin. Nanómetros que nos permite meter. Horrek guztien digu farmakoak sartzen eta horrela gainera sendatu ahal izateko implantea jartzeko eta funtzioa egin dezan. Ederki, jadanik badakigu nola egin behar ditugun implanteak, dena antolatuta dugu, baina konplikazioak daude implante bate jartzerakoan. Hau da, jarraitzen badugu aldakako protesiarekin, orduan ikusten dugu, arazo batzuk daudela, laxatzea gerta daiteke, aldakako implantea jartzen dira, ibila izateko, eta hor mikromugimenduak daude beti. Eta desgaste partikulak askatu egiten dira. Eta gorputz osoan barriatzen dira, baina desgaste horretan eta mikromugimendu horiekin protesia laxatu egiten da. Eta protesia laxatzen baldin bada, orduan kasu askotan aldatu egin behar da. Hori da arazoetako bat. Eta gero, infekzioa ere gertatu daiteke. Eta infekzioa baldin badago protesi batean nori botatzen dugu errua protesiari noski. Hau da, medikoari, ez du delako eskua garbitu eta zerri hutsa izan delako. Ez, gehienetan, errua gaixoak berak du. Basate baterako gaixoak infekzio bat baldin badu ahoan eta berbada kontziente ez da hori duela, infekzio hori bakterio horiek oso bizkorrak dira eta nora joaten dira hor jarri dugun elementu berri horretara. Eta orduan askotan infekzioa gaixoari dagokio. Eta ze gertatzen da implantea jadanik jarri duguna eta jadanik ehun bizidunekin kontaktuan dagoena. Zer gertatzen zaio implanteari bakterioak iristen dira, oso azkarrak dira, eta gero gainak gregarioak izatea gustatzen zaie, dena juten dira elkarrekin leku horretara, eta hor mikrofilm bat sortzen dute. Hau da, elkartuta daude, eta automatikoki muko polisakarido batzuekin estali egiten dira. Hau da, hemen euria egiten duenean, euritako jartzen dugun bezala, ez bustitzeko beraiek zer egiten dute, antolatu egiten dute biofilm hori, antibiotikoak sar ez daitezen eta molestiarik izan ez dezaten. Infekzio bat dugunean ze gertatzen da. Antibiotikoak joten dira gorputz osotik, baina ez dira iritsi behar duten tokitara, bakterioek antolatu dutelako bere biofilm hori esartzeko, horretarako ere konponbideak bilatu behar dira implantetan. Eta horretarako aukera asko ditugu. Hemen tarte bat irikin nahi dut implantetan, hau da, teknologiaren mundua ere sartzen da, duela urte batzuk zientzia fikzioa zen, orain errealitatea da. Eta orain nanopartikulak fabrika ditzakegu, 100 nanometrokoak ideia bat egiteko, hau da, gure hilearen elodierak 90.000 nanometro dira. Eta gero fabrikatuko dugu horrela. Eta egingo dugu laborategian poro ugarirekin, 2 nanometroko poroekin. Antibiotikoak nanometro bat neurtzen dute partikula bakoitzean. Eta
antibiotiko horiekin, sar gaitezkeen nanopartikula horietan, itxi ditzakegu ere kimikoki konpuerta molekularrekin, eta gai izango dira orduan erantzun bat emateko estimulu jakin batzuen aurrean. Eta hor aplika dezakegu argia, ultrasoinua, beroa, hau da, hor ikusten dituzuen estimulu guztiak. Sistema inteligentea izan dadin on-off, hau da argia, etengailua piztuta etzaltzen duenean. Horrela, konportak irikiko ditugu, farmakoak sartuko dira, edo itxi egingo dira, eta horrela barruan geldituko dira. Eta horrela, erabili ditzakegu nanopartikula horiek, hauetako implante askoetan. Eta kontatu dizuedan guztia, laburtu egingo dut orain, momentu honi zerbait pasatzen bazaigu eta ospitalera joan behar badugu zerbait jartzera, hauxe gertatzen zaigu. Mesedez, bideoa sartu. Biomaterialak osagai natural edo artifizialekin fabrikatzen dira. Eta osagai horiek biologikoki bateragarriak izan behar dute giza gorputzarekin. Kaltetutako ehun natural bat konpontzeko edo ordezkatzeko erabiltzen dira ala nola ezurrak, hortzak, azala. Eta etorkizun hurbilean organo ehunak ala nola gibela, giltzurrunak eta bar. Biomaterialak erabiltzean lortu nahi den helburua bizi kalitatea salbatzea eta hobetzea da. Sufrimendua murriztea eta biztanleriaren zahartzearen ondorioak atzeratzea da. Soluzio oso primitiboetatik hasi eta ehun desberdinen birsorkuntzaraino 70 urte ere ez dira igaro. Zientziaren eta teknologiaren garapen handiak ikusgarriak izan dira. Disiplina hori ingenieritza biomedikoaren esparruan kokatzen da. Eta disiplina anitzekoa da, non profesional askok batera lan egin behar dute. Ezurretan, gaur egun 2 milioi ezur txertaketa baino gehiago behar dira urtean. Eta eskura dauden soluzioen artean ezur autologoa edo doaintzak daude. Biomaterialak funtsezkoak dira oso onak ez diren egoeretan ezurra birsortzeko, hala nola akats kritikoak daudenean edo infekzio bat gertatzen denean. Autoinjertuak urrezko patroia dira, izan ere hainbat tamainatako poroek, biomolekula osteogenikoek eta zelulamek osteeroale, osteoindukture eta osteogenikoak izatea eragiten dute. Halare, autoinjertuek mugak dituzte. Hala nola eskura dagoen ezur kopurua, eta kirurgia erekortasun eta minaren denbora luzatzea. Aukera bat ehunen ingeniaritza erabiltzea da. Ezar daitezke biomaterial horietan guztietan, zientzia eta teknologia, diseinu eta kombinazio berriak inposatzen ari da. Estaldura berriak, diseinuko eta fabrikazioko teknologia berriak, epe laburrean implanteen esparruan irauliko dutenak. Material biomimetikoak, biomaterial funtzionalak, nanoteknologia, elementu finituen araberako modelizazioa, manufaktura gehigarria, 3D inprimaketa, ehunen ingeniaritza, farmakoen askapena, biomaterial berriek ehuna birsortzeaz gain, euskarri mekanikoa eman behar dute sendatzean, eta kirurgiak sorditzaken infekzio prozesuak saiestu behar dituzte. Ehunen ingeniaritzako ikuspegiek ezurra birsortu nahi dute enborreko zelulen eta zelula multipotentzialen terapiak erabiliz. Ezurraren ehunen ingeniaritza euskarri porutxu bio-bateragarrietatik abiatzen da, askotan biozeramika bioaktiboekin, kaltzio fosfatoekin, beira bioaktiboekin, osteoeroaleekin fabrikatzen direnak, molekula osteoinduktoreekin apaintzen direnak eta zelula osteoinduktoreak bereizi eta ugaldu daitezkenak. Baina hori guztia laborategitik heldu behar da pazientaren gana. Eta beraz ezinbestekoa da ikerketa translazionala egitea. Bueno, pues hasta aquí lo de si nos pasa algo. Onaino, zerbait gertatzen bazaigu, erietxera joaten gara eta hori jarriko gaituzte. Baina gaur egun zertan ari dira ikertzen biomaterialetan. Zer jarriko zaie gure seme alabei? Oso desberdina izango da pasatuko gara. Hau da, mako hori kentzetik eta ez dugu konponduko, baizik eta bir sortu egingo dugu. Eta nola egingo da, ehunen ingeniaritzarekin. Horretarako, pazientaren zelulak isolatzen dira, ugaldu egiten dira, baita ere aldamiotan zelulak ere egiten dira. Hau da, tamaina desberdinetan ikusi duguna, gero, behin ugaldu ondoren,
eta optimo daudenean, zirujauak jarriko ditu giza gorputzean. Hori da eunen ingenieritza. Baina berriz ere beste gogoeta bat egin nahi nuke. Esan dugu, sartzea duela 100 urte, 20. mendearen hasieran, jendea hil egiten zen 40 urterekin. Baina, ez zuten ere oso zahartzaro egokia guk eduki nahi ez genukena. Baina orain fijatzen bazarete hor dugun horretan, gaur egungo zahartze arruntean eta optimista izanik, gure bizitzaren azken laurdena nahiko izorratuta pasatzen dugu. Batzuk arazo askorekin gainera. Eta zer nahi dugu? Zer nahi dugu egin medikuntza birsortzailearekin? 20. mendearen egoerara iritsi, baina 21. mendean non biziko garen 80 urtera arte, desgaitasunik gabe, ikusmin arazorik gabe, belarri arazorik gabe, Alzheimerik gabe, Parkinsonik gabe, eta bar, eta bar. Beraz, horretarako, medikuntza sortzailearen helburuetako bat da bizkarrezur muina konpontzea da, eta baita ere, bihotzeko bat baduzu esate baterako bihotz erregenerazio perfektu bat izatea, Parkinson eta Alzheimer gaixotasunak sendatzea, trombo baten ondorioak minimizatzea, konpoketan neuronalaren bidez, diabeteserako terapia zelularra, hor kantitateak oso handiak dira, gero ehun berriak sortzea, kartilago muskuloten lotailu eta ornoetako disko ehun berrirako sarbidea, eta bar. Eta horretarako, birsortzearen historia hasi zen fisiologian eta medikuntzako Nobelsariarekin, Shinya Yamanaka, hark zer egin zuen? Edo aurrez iragarri zuen fruitu honak izan genitzakela. Hau da, nolabait zelulak birprogramatu. Goian dugu zelula heldua eta azpian zelula heldu gabea, IPS zelulak. Eta begira hemen, hau da gure bizitza. Hasten gara sorkuntzarekin eta iristen gara endekapenera. Azken aldira iristen garen arte. En esa diferenciación, eso es un proceso. Eta desberdintze horretan, hau da, goiko parte horretan, aurren parte horretan, iristen gara helduarora eta hor badago desberdintze bat garapenaren fasoan. Eta badakigu prozesu naturala dutela birsortzeko orduan eta diferentziazio mugatu bat gertatzen dela. Gizakikan ez da gertatzen, baina horno gabetan ere bai. Eta hori izan zen Nobelsariaren lana birprogramatu zelula desdiferentziatutara iristeko eta birsorkuntza sortzeko eta gaztetzea sortzeko. Eta berak IPSC lerro batzuekin egin zuen Japonian, edo Japonianan egiten zuen behintzat, eta 4 alotipoekin, 4 japoniar gaixoen alotipoekin gertatu zen. Iritsi zela, hau da, bateragarriak izan batzuten 140, baina berriz ere iristen da teknologia hor, eta teknologiak ematen du aurrerapen ikaragarria honetan. Hau da, genomaren edizioa gertatzen da, eta genomaren edizioarekin IPSC genoma horrekin 4 lerro izan ordez 10 lerro izan daitezke. Eta hori biztanleria guztira iritsiko litzateke. Baja drásticamente, con lo cual es muy... Eta askoz ere irisgarriagoa da. Vamos a poner el vídeo de a dónde... Meteko dugu orain urrengo bideoa. Medikuntza birsortzailea ehunak eta organoak birsortzea arduratzen den espezialitatea da. Eta aurrerapen esanguratsuak lortu dira endekapenezko gaixotasunen, gaixotasun autoimmunen eta estetikaren tratamenduan. Terapia zelular eta genetikoekin eta ehunen ingenieritzarekin batera, organismoaren sendaketa lortuko da aurrerapen teknologikoei eta zientzialarien lanari esker. Ehunen ingenieritza ekiteko, lehenik eta behin pazientearen zelulak bildu, isolatu eta ugaldu egiten dira. Ondoren aldamio batean ere egiten dira eta ugaldu eta baldintza egokietan bereizi direnean aldamioa implantatu egiten da.
Eunen ingenieritzak 3 protagonista nagusi ditu. Aldamioak, zelulak eta seinale biologikoak. Ezurren kasuan etxe baten La construcción de una casa. non aldamioak, gidak, zelulak, igeltseroak eta seinale biologikoak izango diren. Ezur berria sortzea ahalbidetzen duten obra baimenak. Eunen ingenieritzaren ideia orokorra zelula eta seinale biologikoekin aldamio bat ezartzea da. Eta aldamioa desagertzen doan aldi berean ezurra bersortuko du. Oso garrantzitsua da konposizioa, porositatea eta nanotopografia kontrolatu behar diren aldamioak ondo diseinatzea. Aldamioaren konposizioa giza gorputzarekin bateragarriak diren materialetan oinarritu behar da. Material horiek ezur matrizea birsortzeko gai izan behar dute eta gainera abiadura egokian desegiteko gaitasuna izan behar dute. Porositateak egokia izan behar du zelulek aldamio osoa eskuratu eta kolonizatu alizateko eta zelulei mantenu gaiak eta oxigenoa ematea albidetzeko. Azkenik, nanotopografia, hau da, zelulak dauden eremua, erosoa izan behar du gustura senti daitezen eta aldamioa koloniza dezaten. Maria Ballet Bielsen taldea aldamio horiek egiteko hainbat teknika lantzen ari da. Eta hoien artean prototipatze azkarra nabarmentzen da. Aldamioak porositate zehaztasun handiz kontrolatzeko gai diren 3D inprimagailuekin fabrikatzen dira. Teknika honen helburua terapia pertsonalizatuak garatzea da. Hasteko pazienteari tak bat egiten zaio ezur akatsa erreproduzitu ahal izateko. Datuak ordenagailu batera pasatzen dira eta azkenik 3D inprimitzen da. Horrela, aldamioak pazientearen akatsaren morfologia bera izango du barnekoa zein kanpokoa. Maria Ballet irakaslearen ikerketa taldearen funtsezko lan honek, eunen ingenieritzari dagokionez, biozeramika askoren sintesia izan du ardatz, eta horiekin aldamioak egin dituzte. Zeramikazko estaldurak prest jarri dituzte aldamio metalikoen gainean. Aldamio horien guztien in vitro eta in vivo azterketak egin dituzte, eta aldamio horiek gainera beharrezkoa denean farmakoak askatzeko balio erantsia dute. Abia puntuko bioceramiken propietateak hobetu ditu, gaitasun osteogenikoak, angiogenikoak, bakterioen aurkakoak, anturaren aurkakoak, hemostatikoak edo antitumoralak ematen dizkieten elementuen oxidoen kopuru txikiak gehituz. Gainera, bioceramika hauek moldakorrak dira aldamioak, zuntzak, estaldurak edo nanopartikulak bezala prozesatu daitezkelako. Eta gehiago hobetu daitezke biomolekulak, botikak edo zelula amak gehituta. Beraz, honekin bukatu nahi dut, baina gogoeta bat egin nahi dut. Eta hauxe da, nik esan dut, lehen aldaka protesia, pero 50ko hamarkadan jarri zela. Baina, lehen aldian jarri ziren hoietakoak, lehen diapositiban ikusi diren horiek guztiak, horiek dira 50ko hamarkadakoak. Eta baita ere, hortik aurrera. Beraz, orain ohituta gaude. Pila horiek jartzea, ITV horretara joatea, osasuntsu egoteko. Baina hori, etzen duela asko gertatu. Gure aitonamonek ez zituzten pieza horiek izan. Beraz, biomaterialen lehen definizioak 1986 egin ziren. Eta errepasatu egin ziren eta eguneratu ziren 2018an. Ze gertatzen da? Teknologia berriekin material berri asko sortu ziren, biomaterialak, eta badira berri batzu sartu behar direnak, baina beste batzu zaharkituak gelditzen dira. Hasieran erabili izan ziren beste aplikazio baterako, baina bateragarriak zirenak jartzen ziren, orain bereziki eraikitzen dira giza gorputzarentzat. Beraz, besterik gabe esan, eremu honek 70 bat urte besterik ez dituela, eta ez da gehiegi. Gure munduaren historian eta materialen historian. Eta bukatu nahi dut, eskerrak emanez, itzultzaileei egin duten esfortzuagatik. Espero dut ondo hitz egingo nuela, lana ondo egin ahal izateko eskerrik asko, eta zuei ere zuen arretagatik.